Ikasi ditzagun buruko atalak. Hemen ikusten duzuena burua da, eta atal ezberdinez osatua dago. Goazen ikustera. Buruaren gainaldean ilea daukagu. Ilea kolore, tamaina eta modu ezberdinetakoa izan daiteke. Izaki bakoitzak bi belarri ditugu, eta hauei esker entzun dezakegu. Bi begi ere baditugu, eta hauei esker ikusten dugu. Hau sudurra da. Sudurrari esker arnasa hartzen dugu, eta usainak ere hartzen ditugu. Hau ahoa da. Ahoa gorputz atal ezberdinez osatua dago. Goazen ikustera. Ezpainak. Hauek hortzak dira. Koska egin eta murtsikatzen laguntzen digutenak. Eta hau mihia da. Mihiari esker zaporeak hartzen ditugu eta dastatu dezakegu. Honela ba, buruko atalak zeintzuk diren ikasi duzu.